Zirkuito honek nahiko forma arraratxoa dauka, ez ba? Hemen baditugu bi diodo horiek bakoitza zeren erresistentzia horrekin, lauki formatxo xelebre horretan. Hemen 10 voltioko iturri bat, honek intensitate eman behar duela, badakizu, hemen 10 voltioko iturri bat izango genukela. Hemen elkartzen dira, irterako 2 kiloohmioko erresistentzia horretara. Eta gainera, begiratzazue, hau da diodo normal bat, artezlea, 0,7 voltioko atari tensioa duena, baina hau LED diodo bat da. Eta gainera ariketan esaten dute bere atari tensioa dela 1,2 voltio. Hemen bidapen edo eroapen eredu erabiltzen dugunean ez dugu jarriko 0,7 voltioko iturritxoa, baizik eta 1,2 voltiokoa. Ados, LED diodo bat delako eta beraien ezaugarrien artean hori daukagu. Vale. Orduan zer probatu behar dugu hemen. Bi diodo ditugunez, lau aukera ditugu. Biak moztuta, gidatzen edo on-off edo off-on. Hemen 10 voltio ditugu. Orduan, suposatu behar dugu 10 voltio horiek jartzen dutela intensitate bat, nahikoa izan behar dela, adibidez, biak gidatzen egoteko. Probabilitate gehienak aukera horrek izan behar du. Bestela, aldatuko dugu. Beraz, probatu dezagun, biak on egotea, hori bai bakoitza bere atari tensioarekin, 0,7 eta 1,2, eta ikusi ditzagun baldintzak betetzen diren edo ez. Ados, orduen, hau D bat, esaten badiot, eta honi D2, LED diodoari, suposatu behar dut, D bat on dagola, eta D2 ere bai. Ados. Vale, orduan, horrela baldin bada, marraztu behar ditut, eroapen edo gidatzearen ereduak. Hemen izan behar dugu 10 voltioko iturriaren muturra, goraka 0,7 voltioko iturritxoa, polarizazio edo norabide errekin horrelaxe izan behar dena, hemen 2 kiloohmioko erresistentzia, hemen izan behar dut, hau suposatzen badegu ondagola, bere tensio iturria, kasu honetan 1,2 voltiokoa, hemen 0,7 voltiokoa, hau artezlea delako, hemen berriz 2 kiloohmioko erresistentzia bat, hau, 2K, goikoa ere bai, eta hemen elkartzen dira VO, 2 kiloohmioko irteako erresistentzia honetan. 2 kiloohmio. Goratzazue, honek irudikatzen duela hause, ados. Duen zirkuito hau egin beharko genuke, baina ohitu behar gea lan egiten horrelaxe. Hau ez dago zintzilikatu eta hemendik intensitate bat etorri behar da. Orduen intensitate hori banatu behar da hemen, norabide honekin ID bat izango zen hau, iazpi D bat horrelaxe, norabide horrekin, zentzu honekin, eta ID2 horrelaxe. Beraz, hemen ere adarra hauetan berdina mantenduko dut akats gutxiago egiteko. Ados, ID azpi bat horrelaxe jarriko dut, azpi D2 horrelaxe, hemendik etorri behar dela, hau hemendik, eta hemen izan behar dut azpi bat. Honi ez diot jarri behar, bide gurutze hau ez dudalako kontuan hartuko. Ados, idazpi bat, hemen bai. Zer gehiago? Listo ez, hasi gaitezen beti bezala gauza kalkulatzen. Ia, hemen 0 voltio. Hemen VO. Izendatu behar du nodo VO bezala. Hemen daukagu 10. Tensio nodo honetan hemen 10 voltio. Hemen daukagu beste bat, eta hemen zenbat izan behar dugu. 10 ken 0,7, bederatzi, 3 voltio izan behar ditugu nodo honetan, eta hemen zenbat izan behar dugu. Hau baldin bada, 1,2, 10, ken 1,2, 8,8 voltio izan behar dugu tensio nodo honetan. Urratxau egin dugu. Intensitate hauek jarri ditut, irizpide honekin plus minus horrelaxe eroriko zen, hemen plus minus horrelaxe, kontuz, intensitate horrela dator, beraz plus minus horrelaxe, eta irizpide honekin, zentzu honekin plus minus horrelaxe hemen. Eta horrein egin behar dut Kirchhoff, hemen. Beste gauza bat. Hemen Kirchhoff egiten dugunean kalkulatuko ditugu. ID bat, ID2 eta I bat, eta esan dizuet hau ez dudala kalkulatu behar, baina begira, hemen daukagun intensitate hau, banatzen da bi adar hauetan, eta gero berriz elkartzen da. Eta hemen zenbat izan behar dugu? Hau, banatzen da bitan, baina gero berriz batu egiten dira, eta intensitatea ez da desagertzen. Beraz, intensitate hau baldin bada I bat, gogoratu zintzilikatuta gola, hau baldin bada I bat, hau ere I bat izan behar da. Bale? Baina hala ere, bide gurutzen honekin nahiko izan behar da. Orduan egin dezagun hemen Kirchhoff. Bai, zeren gauza argi gehiagorik ez dago, Kirchhoff beti bezala. Onutza sartzen dira ID bat barkatu, gehi ID2, berdin I bat. Bale, ekuazio bat, eta orain on egin behar du, ID bat.
ide bat dala hau, erresistentzia honetan. Egin behar dugu honen tensioa, 9,3, 9,3. Ken VO, zati bi kilomio. Zati bi kilomio. Gehi, ide bi da ledetik pasatzen dena. Adar hontan ide bi plus minus, eta honi ome egiten badiogu, ide bi hemendik pasatzen delagoa, mutur honen tensioa, 8,8, ken mutur honen tensioa, VO. Zati erresistentziaren balioa, 2 kilo ohmio. Berdin, I bat. Eta I bat daukagu hemen, eta honi ome egiten badiogu, VO. Ken 0, zati, hau ere 2 kilo ohmio. Ederki, ekuazio bat, ez ezagun bakar batekin. Eta gainera, begira, hauek joan egin behar zaizkit, eta zein erraxa geratu behar zaigun, hasierako zirkuito zirudien zail hau. Orduen izan behar dut, behar. VO pasatu behar dut hemen, minus 2 VO nutza, 3 VO, 3 VO izango nuke hemen, berdin, eta hemen geratuko ziren, 9,3 gehi 8,8 izan behar dela, egin behar du, bazpare. 9 gehi 8, 17, 18,1. 18,1. Ondo egin dut, ez da? Bai. Beraz, VO geratu behar zait, 18,1 zati iru, berdin 6,03. 6,03 voltio. Hau da, VO zirkuito honetan. Ados, baina behar ditugu kalkulatzea intensitateak eta ereduaren baldintzak konfirmatzea. Ia positiboak ateratzen diren zentzu honekin. Ide bat genuen hemen. Ide bat, hemen bertan jarriko dut. Ide bat da berdin. 9,3. Ken 6,03, 6,03, zati 2.000. 2.000. Kalkulagailuarekin egingo. Kalkuladora, 9,3. 9,3. Ken 6,03, 6,03, berdin dau. Zati 2.000, berdin 16,3 miliamper. 16,3 miliamper positiboak. Positiboak. Beraz, hau on egongo zen. Goazen horren kalkulatzea ide bi. Ide bi dela, hau, 8,8. Ken VO, dala 6,03, 6,03, zati 2.000. Ia. 8,8, ken 6,03, berdin hau, zati 2.000, berdin 1,38, venga, 1,38 miliamper. Eta orain ustut, hau izan berdela alderatziz. Ustut horrela dela, konfirmatuko berriz, 9,3. 9,3, ken 6,03, berdin hau, zati 2.000, 1,6 bost. 1,6 bost, hola xin. Ez da 6,3 baizik eta 1,63. Positibo, eta hori positibo. Txikioa, baina positibo. Beraz, kalkulatu ditu gauza guztiak, ez? Marboltio tensioak, VO, ideak, direla biak positiboak, beraz, ok. Bi kasutan, ok, daude bideoak gidatzen, horrek esan nahi du, gure zirkuitua horrelaxe dagola. Hemen izan behar dugu 6,03 voltio, hemen 9,3, hemen 8,8 voltio, eta hau izan behar da ide bat, 1,63 miliamper, eta hau izan behar da 1,38 miliamper. Listo, bi diodoak gidatzen, aurrera!